Bueno, honezkero deno konturatu gara ze kaltegarria den ariketa fisikoaren falta, eta horregatik aholku batzuk emango dizkizuet ariketa fisikoaren inguruan. Gomendioak esaten du osasunerako egokia dela gutxienez 150 minutuko ariketa fisiko aerobiko moderatua egitea astean. Ze ariketa fisiko mota? Adibidez, asko izan daitezke, baina adibidez, bizikletan ibiltzea, korrika egitea, edo baita oinaz ibiltzea. Hori bai, oinaz ibiltzera bagoaz, bizkortxu egin behar da, intentsitate apur bat sartu egin behar zaio. Hori bai beti, burua erabiliz. Ze intentsitate da hori? Adibidez, galdera batzuei erantzuteko gaitasuna daukagunean, baina holan pelikula bat kontatzeko, hitz egiteko, barra lasai hitz egiteko, gaitasuna ez daukagunean, hau da, apurtxu bet, kostatu egin behar du. Horretaz aparte, bi sesio, indarra lantzeko sesio sartu beharko lirateke astean zehar. Mankuerna txikiekin, sentadillak eginez, edo beste modu batzuetakoak. Horretaz aparte, kontutan hartu behar dugu, oraindik ere konfinamentuan gaudela, eta egunean zehar ordu asko geldirik egongo garela. Gomendioek esaten dute, gutxienez orduro 5-10 minututan giltzaduretako mugikortasuna lantzeko ariketak egitea eta indarreko ariketak egitea. Espero dut hau balio izana eta hortik ikustea denok paseoan edo bakoitza berena egiten. Gero arte, agur!